Kaixo. Kaixo. Zelan. Orain, azkeneko berri bat jaso dugu. Aurreko egunean, haien sexualitatea dela eta jipututako emakumeetako bat hil egin da jasotako kolpegaitik. Bikotekidea egoera larrian jarraitzen du. Hainbat elkartek mobilizazioak deitu dituzte gaur Bilbon erasotzaileen. Putas bolleras! Ondo zaude? Nola zekien boioak nituela poltsan. Pues toma boio. Nahi oso bat hemen beste bat daukat. Egon lasen. Guazen paseo bat ematera. Amaia, berriro bueltak ematen. Nolaz diot bueltak eman? Osa, eske, begiratu zera aguantatu behar dugu. Eske, leku guztietan dago. Etxean, kalean, ikastolan, eta, osea, nik zurekin bakarrik egon nahi dut, lasaitasunean. Badakit. Eta beldurri izatea normala da, baina aurre egin behar diogu. Ez eman amore, bale? Tren bat galdu dugu, baina geltoki oso bat irabaziko dugu.